Nafarroako Unibertsitate Publikoak zeharkako gaitasunen hiru ibilbide diseinatu ditu, ikasketak osa ditzazun, zure garapen pertsonalean sakondu dezazun, eta lan munduan sartzen zarenean etekin handiagoa atera diezaiozun zure prestakuntzari. Horretarako zenbait ikastaro antolatu ditugu hiru arlo hauetan, gaitasun profesionalak, digitalak eta garapen jasangarriaren ingurukoak. Zer dira zeharkako gaitasun profesionalak? Adimen emozionala garatzen eta garapen pertsonala hobetzen lagunduko dizuten gaitasunak, ahuleziak gainditzeko, lan aukerak handitzeko, trebetasun berriak ikasteko eta zure talentua indartzeko balioko dizutenak. Sei ikastaro antolatu ditugu, autokontrola, estresaren kudeaketa eta ikuspegi positiboa, konfiantza, empatia eta asertibitatea, berrikuntza eta sormena, lidergoa eta arazo eta gatazken konponbidea, ahozko komunikazioa, nola egin azalpen eta aurkezpen eraginkorrak, eta lankidetza eta kooperazioa, taldelana eta malgutasuna. Zer dira zeharkako gaitasun digitalak? Informazioaren eta komunikazioaren teknologiak modu seguruan, irizpide kritikoarekin eta sormenaz baliatuz erabiltzen lagunduko dizuten gaitasunak, laneko helburuak lortzeko, lan aukerak handitzeko, ikasteko, entretenitzeko, eta inklusio eta parte hartze sozialerako balioko dizutenak. Bost ikastaro antolatu ditugu, informazioaren bilaketa, evaluazioa eta kudeaketa, komunikazioa eta kolaborazioa, eduki digitala sortzea, segurtasuna eta arazoen konponbidea. Zer dira garapen jasangarriko zeharkako gaitasunak? Geroko belaunaldiak arriskuan jarri gabe gaurko gizartearen beharrei erantzuten lagunduko dizuten gaitasunak, ingurumena errespetatzeko eta jendearen ongizatea ziurtatzeko balioko dizutenak. Bederatzi ikastaro dira, desparekotasuna, pobrezia eta inklusio soziala, klima aldaketa, osasunaren sustapena, genero ikuspegia eta berdintasuna, desgaitasuna eta denontzako balio duen diseinua, migrazioak, kultura aniztasuna eta bizikidetza, gorputza, plazera eta sexualitatea, harremanak, autoestimua eta autonomia, eta Nafarroatik garapen jasangarrirako helburuei ekarpena egiten. Ikasi nahiko zenuke gauza positiboak egiten etorkizuna hobetzeko? Nafarroako Unibertsitate Publikoak lagunduko dizu. Bilatu informazioa unabarra.es webgunean.